Bueno, esan bezala zapateta polita ikusi ez da, David eta Iker esan bezala zapateta polita egin duzu, gaur dira finala. Nola ikusten duzu zuen taldea, Bikima Zauri gaita jolazten duzuen. Nola ikusten duzu partida, hauek ere, imaginatuko talde potentea izango dutela, ha? Bai, bueno, azkenean euren kontra Lion jolastu dugu. Eta, bueno, partidak errazirazi dugu, baina, bueno, azkenean final bat izan da, ez dakizu zer espero, eta eurek motivatuta etorriko dira, gu ere bai, osake, ondin ez dakigu nola jungoan partida, espero ondo jutea eta hobetza gure alde. Oso, Iker, bueno, David, non ikusten duzu gaurko partidan klabean, guztan, Davidek gaztelera zerretzen dugu, bilatzen dugu oso gabe, nahiago du gaztelera egitea, nola ikusten duzu David? Nire egon daiteke, klabea. Pues la clave del partido, como todos los partidos, se basa al principio, en la intensidad que marcas desde el principio y en la defensa que pongas. Si tú empiezas fuerte, al final del partido vas a ir siempre como cómodo y como lo quieres llevar. Bueno, oso ondo, dugu emango piztaz hori, beste taldeari, beraz, argi dago lehenko partidan edakoak, sorte hon, biori, eta zuen taldeari, sorte hon ere,